umeek geroz eta okerrago jaten dute, edo bestera batera galdeduta, etxeko txikienei geroz eta gutxiago erakusten diegu ondo jaten, Nerea? Hor dago gakua. Umeek normali lehen, umeek beren gurasoengan ikasten zuten nolan bazkaldu, afaldu eta bar. Eta gaur egun, gelditzen dira gixajuak aitonamonekin. Eta aitonamonek ez dute hezkuntza hori ematen, ez da igual eman bihar. Gurasoengan egon beharko luke. Etzazu orain aitonamonen zera egin, ardurapean jarri, hori da, hori da kontua. Gurasoek hor gainean egon behar diala eta ez direla goten. Azkenian esate dute, aitonamonekin daudenez, bera egingo dute. Eta gaixuak beraiek, ez daude olako gauzetako, ez? Ja. Ondo jaten ikastea, hori printzipala da, eta zorioneko piramide hau aspaldikoa da, baina oraindik ere balio du, ez? Bai, oraindik balio du. Gertatzen da baldakigu benetan piramidean zer jangenezaken sarri-sarri eta zer oso kontaletan, oso gutxitan. Nik uste, puntan daudenak bakizkigula, zeintzu diala. Baina gero pixkat nahasia badagula. Goazen kalera, ea begira ezagun. Nik uste dut hidratoak bintzat energia nola dian, eguneroko alimentu gure gasolina bezala behar ditugulako. Gero esneat hori ez dakit hor da, baina igual, esan nahi dut, basikoak uste diala barazkiak, frutuak eta hidratoziak argoen. Orduan hori jarri dut beran asko jan beharko dituzkelako. Goiago esnekiak eta haragia, astean 3 edo 5 jan behar direnak, eta goian txutxeriak eta txokolatea gantzazko dituztenak eta orduan astean gutxitan jan behar direnak. Karbohidratoak ere jan behar dira, gero esnearekin eta gaztarekin bizka zalantzan nituen, eta bakigu, gazta, kolesterola dakar eta... Ez dakit behar den ala ez ogila, esaten dute sendegileak baietz, zerealegatik. Baina ez dakit, niz nago hain seguru, Esnekiekin dudatan egon zea, ez? Bai. Egunero bai, ez, nola? Nik uste, nik hartzen dut, esnea egunero hartzen dut eta jogurra ere bai. Gazta igual ez, gazta igual astean gutxigotan, ez? Txokolatea tontorrean jarrezu? Hoi, gandetan. Hoi, kapritxo bezala, bai. Astean behin? Beharko litzakena, ez dala esan nahi nik iteneten da. Nik esan nuke ogiri gabe zein izango nuke labizen. Txikitatik beti fruta jandetelako, badaki dirala osasuntxuak, baina badaki ere dauzkatela azukre izkutuak. Barazkiak oberenak dira. Beharrezkoak dira egunero? Bai, beharrezkoa diala. Astean zenbat aldiz jaten zu txokolatea? Igual astean lautan bai. Wow, astean lautan txokolatea, Bai. Ea zorioneko piramide hori ikusten dugun eta ea asmatzen dugun, hemen elkartuta gauden guztiok, zuek ere bai egazteok, ea bagizuen, Ea nola da, fruita eta barazkiak orduan, Nerea? Bebean jarri ditugu. Oinarrian? Bai, lehen oinarrian zerealak egoten zian, aldaketa bat egon da, ze geroz eta gutxiago jaten ditugu, orduan pixkat garrantzi hori ezartzeko, bebean jarri ditugu, geroz eta gehiago hartu behar dialako, eta bai esan, bigarrengo hilaran, dauden karbohidratoak edo ogia, zerealak, pasta eta olakoak, integralak izan behar diala, ez edozein modukoak. Eta integralak esate ditugunean, ez du esan nahi zereal asko dituenik, baizik eta fibra dutela. Hau importantea da, ze askotan saltze digute ogia eta jartze du. Ez dakit, 8 zereal ditu, baina olako zerealak nolakoak dira, askotan. Beraz, garbi dago, bebean eta oinarrian, sarri-sarrian berrekoak, barazkiak eta fruita, edozein? Bai, danetik, ez edozein, danetik. Denetik. Bai, kolore askotakoak daude eta trukua da kolore guztiak hartzia. Hori esan behar dizu, ze platanoarekin obsesionatutako bat baino gehiago dago, eta platanoa bakarrik. Ez, platanoa bakarrik ez da, zoi jambian, Edo aguakate utxarekin ere ez. Ez, danetik. Denetik jan behar da eta denetik nastu behar da. Hale, konforme. Gero, zerak lekalean dauzkagu eta ogia, eta garbi esan diguzu, integralak. Esnekiak? Esnekiak gero, bai, importantea dira eta bai hortikan komentatu indute. Ezkezak indun jarri ze askotan esate dute gazta oso koipetsua dela eta egia esan behar ditugunak dira grasa edo koipe gutxikuak, orduan izan leike esnea, jogurrak, gazta, mamila nahi dezutena, saiatu gehien bat gantza gabekuak, baina, danetik.
hau da. Aha. Eta hartu behar dira 3 aldiz edo egunean. Osea, guzti hauek egunerokoak izaten dira. Hauek egunerokoak. Bai. Eta eguneroko azkenak ditugu hemen haragiak, arrainak, arrautzak, olakoak, proteinak ematen dizkigutenak. Eta saiatu behar gea, hemen ez direla azaltzen, gehien bat landa jatorritik datozenak hartzen, eta animali jatorritik etortzen dianak gutxiagotzen. Hau da, hobeto egoskariak eta fruitu lehorrak, eta gero arrainak, arrautzak eta haragik. Beraz, hemen egoskariak edo eltzekariak faltako litzaizkiguke, ez da? Potajeak, nolabait esateko, legezarrean, eta fruitu lehorrak. Hori da, oso importantea. Eskukada bat, ez gehiagi, baina tira. Gutxitan. Eta hemen? Eta goi-goian ditugunak, hauek ja dira, noizbenka jan behar ditugunak, eta hauek dira grasa edo azukre gehiagi dituztelak. Orduan goxokiak daude, izozkiak, egoainu da datozela eta guzti, esnakak, patata fregituak, palomitak eta olakoak, freskagarriak bebai hor daude, edari isotonikoak, askotan kirolariak edate dituztela altuntun, edo zer gauza indaia azten diala olako edariak hartzen. Egunean bakarra edan liteke, neure mailan fotoan dagoen bezala, edo? Ez da egunean behin hartu behar dianik, baizik eta gutxiagotan hartu behar direla. Hau da, bakoitza jakingo du zenbatetan hartzen ditun, orduan saiatu behar gea pixkanaka hobetzen. Nik esate askotan, lagunek gozaltzeko eta galleta pilo bat hartze dituztela, eta nik esate diet, igual, 10 galletak entzen baldin badituzu zure gozaritik, astean zehar, 70 galleta dira. Hori ja aldaketa galanta da. Orduan, olako gauzak saiatu behar gea ipintzen. Orduan, bakoitza jakingo du txokolatea gehiagi hartzen duen, edo zer den bere puntua eta hori hobetzen. Nire beste kontu bat, askok eta askok diote, hemen oinarrian, honen azpian jarri beharko genukela ura eta aktibidadea. Eta kirola edo... Hori da. Kirola, aktibidadea. Bai. Mugimentua behintzat, ez? Hori da, mugimentua. Gorputzarik eta. Kirola ondo dau, astean 2 egunetan egiten baldin badeu edo baina egunero inbiar deguna da mugitu. Hau da, saiatu kotxea etxean uzten, eta bidegorriak ditugula, bizikleta hartu, eta gehiago mugitu. Edo dantzatzera jun, larun batean, hori ere balio du, alkola barik, baino. Ja. Bai. Tira, oso garbi daukazu, ez, gazteok? Bai, ez? Bai. Eta, Pako Aristik esan digun, kariñoaren kontua. Hori ere larun batetan lortu beharko dugu. Larun batetan? Bueno. Egunero. Hori egunero berdu. Hori piramidearen oinarrian izan beharko zerbait izango da, ez? Oinarrian jarriko da. Euskal Herrian piramitik kanpo dago hori. Milagroa, ja. Bai. Eta estresak endo baita, ez? Estresak ere... mimoa bali maitu eta... Amak esate zion, ez dizuanik egingo janariak eskarra jaten honean. Hori da. Beste zerbait egiten, Bai, denbora behar dugu, ondo bazkaltzeko eta. Ja. Gero badaude ustelak ere. Askok. Alegia, uste okerrak. Elikauraren inguruan eta janariaren inguruan. Gaina horre familia bagoitzak eta persona bagoitzak bere eskola izaten du, eta batek esaten dizu litro terdi urredan ezatzu favorez, eta beste batek esaten dizu, tira lasai gatzarekin, ze horrek ez dauka inolako arazorik. Egin dezagun errepaso bat lankideok, alba da, usteloien inguruan. Ogi mamia! Bai, askotan esaten dana ogi mamiakin, ogi mamiak jateak gehiago gizentzen duela kanpokoa baino. Baina guztiz kontrakoa da. Zergatikan, ogi mamiak, ikuste dezutenez, aire asko dulako, burbuliak eta direla eta ere ur gehiago duelako. Orduan horrek esan nahi du kaloria gutxiago ditula. Eta beste kontu bat ere importante honekin erlazioa duna da, ogia eta tostadak. Normalian dietak egite dituzten pertsonek azten dira tostadak hartzen. Zer dela eta? Tostadak ezin direlako, guzti edo saltxatan sartu. Baina egia esan da, tostadak kaloria gehiago dituzte ogia baino. Orduan, hobe, ogia hartzia tostadak baino. Dela mazak hau guzti oso gustora entzun du. Ogiaren munduarekin erabat txoratuta dagoen gizona dela maza, baina entzun duzu, mamia jan liteke lasai asko, eta... Anekien, Hori zu bazenekien, bai, pentsatzen nuen. Eta tostaen ere bai? Alegia, kaloria gehiago... Bai, grasa gehiago dute. Grasa gehiago zutela, ja. Pastaren inguruan, beste ustela.
Pastarekin ze gertatzea. Askotan gehienok pentsatzen dutela pastak gehiegi izentzen dula. Orduan... Bai, hau giroa korritzen duten ez bakarrik dela. Hori da, kirolarientzat dela eta ez. Pasta ikusi degunez lehen gure oinarrian dago, osea, oso importantea da jatia, egunerokotasunean. Eta gainera esan beharrekoa da, oso importantia, pasta hartze egunean askotan gehiegi egiten deula eta hurrengo egunerako zeo zer gordetze deula. Hor dago gakua. Ze berriro ere mikrogailuan sartze degunean, hor karbohidratoak paseite dira azukre modura eta orduan, emate dizkiguten kaloriak kaltegarriagoak izate dira. Orduan, hobe egunero prestatzea platerra eta ez guztia egun askotako. Beraz, pasta berria egin berda, egin berria. No baita esateko, edo ez behitzate... Bi hiru egunetako janaria itea hemen ez dako meni. Pastarekin ez dako meni. Ez pastakin, ez arrozakin. Aizu, otor... Justo, etxe askotan esan gute, justo iten eguna. Hori da. Bai, edo otorduen taperretan. Aldatzeko momentua. Taperrakin esan egitezu. Ziur horiek askotan egite dutela. Arrozakin gaina, erabiltzen da, bai platero horiek egiten Hala ere, dendera esan behar da, horiek egite dutena esan duzuzu nerea, baina horiek oso gaztea dira, oso sasoiko daude, eta gure aldean nahi duten guztia jan dezakete, ez? Erre ere, horiek gehiago erreko dute gu baino. Ziurren. Hori ez. Eta ez dute gu baino gehiago egiten? Ez, oingoz ez. Premio hori oingoz ez dute. Ja. Segi dezagun, ustelekin, ea hurrengoa. Ura. Ura. Urik ez da dan behar. Eman egurra, batek. Pako egiztik. Eta bestek. Bilip egunean. Urik ez da edan behar. Zurrunak lanean jartzeko. Zer gertatzea? Bueno, ni hemen komentatu behar nuna da, udara llegatzean azaltzen direla milaka urak esanez argaltzen dula. Edateak argaltzen dula. Hori ere ez da egia. Grasak zure gorputzetik aldentzen dituela. Ez da fairi kentzeko grasa. Ez du esertako. Bai ez pentsatzeko. Hori da. Efekto duela. Ura beharrezkoa egunero, esan dugu gure piramidean azpi-azpian zeola. Eguneroko edaria ura izan behar du, baina ez du ez argaltzen, ez gizentzen. Behar du, gorputzak behar du. Behar du, gure... Litro terdi egunean, ez, esaten dute. Gure gorputzeko erdia baino gehiago ura da, beraz hori ere... Baina, eta askotan esaten da, otorduan zehar urik ezpadugu edaten, askoz hobeto. Hori egia da, ala ez? Ez, beste mito bat. Ura edan beharra dago eta dozein momentuan. Oso ondo. Hurrengoa, gatza. Gatza gizentzen aldu. Ez, baina kaltegarria da, kolesterola eta... Kaltegarria da, gehiagizkoa hartzea, baina gizendu ez du gizentzen. Gauza da, urak erretenitu eite dula. Askotan kirolariekin komentatze deu, ura edaterakoan gatz pizka bat izan behar dula, eta da horretarako, ez galtzeko ur gehiegi, erretenitu egiten dalako, baina bertzela gatza bere maila txikitsuan hartu, baina... Hori baita ere gauza kulturala da, gatza zenba bota edo ez bota baita ere. Nazio askotan ez da, gatza ez da existitzen leku askotan. Nik behin egin nuen ensalada bat, etxean, januen oso nazegoen eta gero hartu nintzen, nahi gatza iztiot bota, oso nazioan. Eta ordutik aurrea jaztio botatzen gatzi. Ohitura handia daukegu. Ez nuen falta izentitu. Pako aiztik gatzik ez du behar, ez? Berezkoa du gatza. Gainezka dauka, Baina, ez, hori, esperientzia hori izan nuen, nik kulturalki bota ingo nion. Baina, bota gabe, haintzion hona ensaladura, nik jozte iztet, bota gatzik gehiago ensalada. Ohitura daukegu. Beste leku batzutan bai, baina ensaladei, ez? Bai, ohitura daukegu gauze askotei botatzeko gatza, baina egia esan da, nik proban jarri ditut jendia bi aste ibiltzeko gatzik bota gabe, eta 15 eguna pasata gero, esatei askotan, zaporetsuagoak nabaritze ditut oain janari bakoitzak bere zapore propio dauka, eta hori antzematen diozu gatza kentzen duzunean. Hori da, osea, probatu. Hoi, mamia, pasta, ura, gatza eta... Bosgarrena, begira ezagun favorez. Olioa. Olioa. Proban jarriko dizuet. Ze gizentzen du gehiago? Olioa, kilore olioa edo mantekila adibidez? Mantekillak.
Bueno, olibak ez bintzat. Zein da galdera, markatu? Zein da galdera? Oliba olioa, ekilore olioa, edo mantekina, edo gurina bai. Nik oliba erabiltzen dut eta ez naiz gizentzen batek. Oliba, ez? Oliba erabili behar da, ala ez? Oliba erabili behar da, elikagarri zehazki batzuk dituelako, adibidez vitamina E eta olakoak. Baina kalorien aldean, grasa guztik kopuru bera dituzte. Bale? Orduan, ontatik... Orioen familian. Hori da, grasen, hori da. Gurina aparte. Bai. Oso gurina zalea naiz. Gurina... Ona baino ona. Zaila da hona. Oso zaila. Iparralden eta hori saltzen da. Hoi da, baina egunero iparraldea jun behar bagi. Oso bitartean ja efektu aldein da. Irudi bat erakusi nahi zigun nereak, ez? Irudi bat ea lankideok ikusi dezakegun, iragarki baten irudia. Ebentxe? Fijatu, horma berian bi iragarki azaltzen dira, neska bera da, konturatzen baldin bazeate, lehenengoan azaltzen duna da pixkat, osasunarekiko umeak obesidadia dutela eta bar, eta bigarrengoan fast food hori zabaltzeu. Eta ez hartu gizentasuna hariñarin hori da. Bai, eta behan berriz, bai. Fast fooda saltzen du. Bai. Nola leiken? Nola leiken, pertsona bera, hori da. Orduan, olako kontuak aurkitze ditugu egunero kaleetan, ez? Eta hori da, gero jasatzen duguna. Ja. Ua. Guau. Bai, isilik geratu dira. Arrigarria, nire alabatxiak dauzkat, eta, uzkat, neko bazkaltzen dute, eta fruta eta pureak eta horiek. Baina, tira, fast food edo industri hori, ereduak ze ongi botatzen ditu mezuak, txikien ganak erakartzeko, beste gozela, Fast foodak jostailuak darama. Osa, dana eramaten ditu, bai. Umeak hartzeko, eta aldiz frutaren bat hartze dezunean ez du jostailuk, ez du alakoik, ez? Orduan, hor marketina dago. Para, iragarkia ikusi ditudanean, aldizkarietan datozen argazkiak, modeloenak da, danak dira, argar. Photoshop. Gizen bat ez da agertzen, argazkietan. Gizen agertzen bada izaten da burlaiteko gizen horren kontura, lektura. Taila handiak saltzeko. Hori da lehen esan nahi nuen modelo estetiko, aldizkari guztietan daude argalak. Ikaragarria bai. Argalak. Eta beste hauza bukatzeko. Adinakin ere, gorputza aldatu egiten da. Bai. Eta kilo batzuk erraxago hartzen ditu adinan aurrea zoazen bezala, hori naturala da. Hori naturala da. Naturala da. Kilo gehiakin, kilo gehiago izango duzu. Eta emakumeak dituzten aldaketekin, eta bai, hori normala da. Eta hori onartu beharra dukegun. Onartu egin behar da hori. Kontua hori da. Ez degula onartu. Zaten nuen, hitz egitea gorputzari entzutea. Hori da. Osasunaren bila gabiltza dietista nutrizionistak, ez argalaren. Beraz, jaterik hasi behar dugu, gorputzari entzun egin behar diogu, den aurrekatu egin behar dugu, eta hori bai, kariñoa, oso behar dugu. Hori dietistak ere onartu dugu. Nerea segura, bere-benetan, eskerrik asko. Eskerrik asko.